Begiak itxi ditut berriro, eskuak lotuz buruatzean, aireratzen hasi naiz astiro. Nahi gabeko irri bat jarraian, berriro iristen denean, nirekin egoteko garaia. Ez dut gauzan dirik behar, ez bidairik urrutira, belarra esku artean, haizea lastantzen aurpegia. Gertu dago paradisua, ikusten dakigun ontzat, hauxe da lasaitasunaren zoriontasuna, zoriontasuna. Goizeko 11 izar artean, jarraitzen dugu jolasean, bikorapio zure hilean. Lepo atzean zure arnasa, baretzen hauen aizea da, denborak ere ez du nahi pasa.